Ondo etorri ikusentzuleo, ondo etorri Galde Gazte saiora. Gaurkoan Bergarako ipintzako ikasleak jarriko ditugu elkarrizketatzaile lanetan. Nor elkarrizketatzeko? Aitor Zabaleta pilotu bergararra. Ezagutu dezagun gaurko gure gonbidatua, aurrera bideoa. Aitor Zabaletan pilotu bergararra, garaiko pila eskuratu ditu, makina bat igoeretan parte hartu du eta horietako pila baita irabazi ere. 30 urtetik gorako ibilbide profesionala dauka eta lehen garaipena 26 urterekin lortu zuen gure gaurko gonbidatuak. Motorrekin, mobiletiarekin lagun artean karrerak egiten hasi zen Debagoieneko herrietan barrena eta hala eman zituen lehen pausuak, baina adi, okina ere izan zen eta bai, ongi entzun duzue, okina eta mekaniko, ogibide biak txandaka egiten jardun zuen hasieran. 18 urterekin baina, simkasireun batekin hasi zuen bere ibilbide profesionala. Ordutik, 1988an Euskadi Nafarroako txapelketako irabazle nagusi izan zen, Jaizkibelera igoeran ere garaile, Espainiako mendi txapelduna ere bai, 85ean, 86ean, 87ean, eta abar, eta Urbazako igoeran ere garaile eta beste askotan. Platoan zaudeten lagunok, azeleragailua zapaldu eta hasteko prest. Jokin berezi hartua, eman ba, gaurko lasterketari hasiera. Aitor Zabaleta, ongi etorri Galde Gaztera. Hortxe gure gaurko gonbidatua, Aitor Zabaleta pilotua. Kaixo, Aitor. Kaixo. Eskerrik asko etortzeagatik, Zeui. Estimatzen data. Zeui, eskerrik asko. Gaurko gure protagonistak esan dugun moduan, Ipintza Institutuko ikasleak dira, Maili eta Ibai, kaixo. Kaixo. Ze moduz, urduri, bagaz? Bueno, Pixka bat bai, baina hona da, urduritasun puntu hori. Eta baitxarren, hasino gelan daukagune lantaldia Ibai eskerrak, lan ederra indozuelako, eta itxiko gozte zuen, niri lehenengo galderatxua itxen, beti azten gara eta Aitor, lehenengo galderia Galde Gazte proiektuaren inguruan. Zer iritzea dauketzu proiektu honen inguruan? Bueno, politxa da, gazti honi bizkan nervioso jarri eta, gero eta gehiago ikasten du danok, osea, gaztiantzako lasterrek itzea, goizo egitzea beto da, osea, egurra. Ondo, gogotxu ez da, saioen parte hartzeko, ala? Bai. Seguro ondo urtengo dala. Bueno, zegoen txanda, bota. Neztik erakartzen zaitxuela motorra munduak, eta zeintzu dira pixka zure lehenengo oroitzapenak? Bueno, mutikotatik ja, ez? Beti bizikletak, motorrak, beregan ditxo ginen karrera mordo bat. Anaiabe daukate nire urrengua, razdin xamarra, anai zarrena eta bestia hainbeste ez dira baina. Eta nik eta beste anaiak 3 urteko diferentzia dugu, eta ni nintzen mekaniko erena. Ni ez da gaztio izan. Eta bueno, hortze bitze ginen da kotxiak apurtu, are garrelau, motorrak eta hori dena. Oso ondo. Bale, eta nolako izan zen zure lehenengo lasterketia eta ze oroitzapen gordetzen zure lehenengo aldi hartaz? Ba, zuen bezala, zuen bezala ez dakitz, baina urduri. Ezen zen eurrak igoera bat, zinka 900 batekin, pentsaizu. Osea, esan ni 1000, zinka 1000 esaten dugu beti, baina esan 900a. Eta egin joan eurrakiko igoera, Aitor Necesarok, barkatu Javier Necesaro bere aitza, Aitor da ni. Eta 3 egin ginen lehenengo bakoitzak bere klasian. Aitor grupo 2 zan orduan, Javierrek regionaletan eta nik gaztenetakotan. Osea, oroipen ona, oroitzapen ona eta akordu ona, vamos. Eta urduritasuna goratzen dozu, ez? Beti lehenengo urtete hori, ez da? Ezin kabidu kotxien. Bueno, beti da, ez, baina, ondio ondio urtetzeko momentuan beti dugu hor. Bai, ez da. Tximeleta horrek ez duzuna bakien latzen, ez? Eta hor zinka beratziron hori kotxe horra ze horretzen dut, ze horretzapen gordetzen duzu kotxe hartaz? Onak, daukat beste zinka rally bat neuki txeku esan zena, eta haura mantentzen dut, bentsate akordatzeko ezela ekin ginen, ez? Unik ginen. Nondi gatozen gogoratzeko, ez da? Hori. Ederto. Zer da, lasterketatik gehien gustatzen jatzun partia eta gutxien? Parafernalia guztia dena, karrera aurretik. Kotxean verifikazioak, pesau mordo bat, txarrena verifikatzeak. Kotxe berdina verifikatzen du domekero. Verifikau da, etosten da federazioko mutil batzuk, eta izan dutzu behitxu zela daun kotxea, ez? Eskatzen dauen gauza denak legez eukitzea, zinturoiak, estintoriak, deposituok, Zigureko gauza danak behitzen dutzue, baina gaur ondo bali madai, bihar ondo bengo di, ezta? Da datorren urtean bebai, zinturiak kaudekatzen die,
5 urtera estintoriak, urtero bestia hori da nahitzen du, eta karreratik karrera beti berdina ikusten, ez? Eta, bueno, horrelako irloba gauzak kendu izkerio, beste denak... Beste denak gozamena da zuretzako, ez da? Eta hor, verifikazioetan eta luze ingo jatzu dezu epe bai, ez da? Horretxe, porque irloa ikotxe bali badae, bakotxe itxakabe lau 5 minutu o sortzi, pentsaizu. Gora behira, goiz erdi duen bihar. Eta gero berandu gauzak itxeko. Hobeto da, kotxea euki, bero-berua, danak euki zure puntuan, zeube tranquilau, eta erape bai, klaro. Misanetako behin ipini kotxea, behin verifikau, eta segi ez. Da bat-amatek bauka kejan bat, trankek reklamako txue, zo segezki baldin badukozu. Ni ikustemo zure kotxeak ez daukala hori eta ni pai, tarjeta, entre comillas, ez? Orduan dago zer reklamatzen muzu, jazta. Eta horre, ez da izango arrazoi bat igual tramposuak eta harrapatzeko eta horregoten da... Ez da hori badauken neurtzeko gauzak, baina verifikatzeko orduan ez da momentua. Zu hori itxia itxen duzu reklama hau da, ez da. Ados. Eta guzu tiempora bat, karrera bukatzen denien, nire reklamatzeari ez daukala, ez dakizer. O badaukala, badakizer. Orduan dagozu ordu erdi bat, ordu laurden, hori itxeko. Ados. Pandemia, ezin aipatu gabe utzi, eragin zuzen eukia lasterketetan bai, zela eragin dutu zuri? Pandemiak bereziki lasterketei begira? Bueno, danoi bezala niko mina asko induzko ez. Niri esango zute erdiz mina, porque justo arte noban neu taierrian jauzen izan kilometrotik eta mina hartu noban, eta vertebra bat aportu, beste bat matxakau, bestia ikutu, jo que se. Eta, bueno, ondela urte bete zentzen lehenengo urte betia gaizki, ez ginen inope harrapu ez, baina mundu guztia zela egon ginen, oizia rekordu hori ez da alperrik pasatzen ez. Eta, bueno, zela gazte urtia entre mina hartu, etxia neon, eze behinez, ez da gizar, hori behitzen dara luzia. Txarrena igual hori zen, bigarro zati hori. Ondo. Adinak nola eraitzen daue pilotaten trebesian, Zela da, euskeraz, o erderaz, cuando más viejo, más pellejo, zela da hori. O la experiencia es un grado, beti da, o sea, me quedo con la experiencia es un grado. Itxen duzu gauzak, indozu gauzak ez dienekin bihar. Eta indagero konturatzeza, gaizki induzule ez, oso gaizki. Baina, inarte, haike mete la pata. Eta hor, reflejuetan eta igarri izan duzu, hasierako Aitor Zabal eta pilotu hartatik gaur egun apur bat ez dauketzula reflejo igualak eta ez duzulako alderik igarri? Home, dana berbatzen da ez. Izei aurten 60 urte, eta bostekin hobeto, dudabarik. Baina, bueno, ibiltzen maza, ez egunero, baina, bueno, hilean behin o bi karrera itxen guzu, beti zarez argixago ez. Pelota jokatzea bezala ez, jokatzen guzu azte bukaero eskuko mina. Baina jokatzen guzu hilabetian behin o bi aldiz reflejo gona dauzkuzu, esku egon dauzkuzu, hau berdina da. Ederto. Eta esperientziaren garrantzia hori behi epatuko zinukela, ezta? Zorakeri asko ditugulakuen edo? Ez, bueno, tximeletak eta tensiño hori... Kontrolatzen. Kontrolatzen neurtzen jakitzea, ez, hori duten da ondo. Ederto, Aitor, galderez aparte ikasliei esker, baduko golan sorpresatxoren bat, zure gertukuen gana beldu gara, eta ber zer dinoen, ondo esatuko duzun pertsona honek. Gabon, Aitor, Gabon hor zaten guztioi. Bueno, eskatu duzte historixo bat kontatzia, eta pentsa dutena da, bueno, neu kontau biharrian, zeu kontatzia. Aber, ze kontatzen duzkuzun. Bueno, hau da, aber, ze paseu jatzun, ni jaionitzen egunean. Akorratzen da, kontauzu bizkat. Venga, ondo segi. Hau zuen eta zure hilobaren arteko kontua da, ze pasau zan, bera jaixo zanien? Haman kotxia, 600 bat, etxeko kotxia 600 bat zan, eta junitzen zehose konpundura ban, osez behitxo neban, eta proba bat, buelta bat egutera. Eta bueltan, etxe duzkuan, panaderia bolintxeko lan egin neban, hango kurban, buelta kampana bukaten kotxi. Bera jaio zen egunia, bai, exacto. Bera, esake orduen, zupe ondo goratuko dozu ekarri, ez? Bere jaiotza eguna... Bai, bueno, izaztu noka ja, baina, bueno, akordan dizu. Ontsak horroza, zure reakzio ikusi txabola izan da, iztripu larrixi izan, edo... Bueltatxo bat, ez da. Bueltatxo bat eta listo. 600 baten, 45 por hora, oza, bentzaizu, ez. Hor mina onditxa artea zaila izan, oza. Bai. Jarraitu egun? Zein da zure lasterketa hola kutxunena edo kariño gehixen jatzuna?
Hombre, beti etxera garbitzen du ez. Nik uste dut gorla dauka beste karrerak ez daukena, por ejemplo, ez? Etxeko ezatia. Hori bat. Dauka danetik, kurba azkarrak, lintuak, faiak azkarrera, eskumara, aldapia, beste batzu dauzke aldapa bera, beste gora, guria nahiko kompletoa da. Zenbat bider hartu oso parte gorlako igoeran, eta horretatik zenbat irabazi oso? Ona preguntia. Memorixin bider oina, Aitor? Ez dakitxe. Dakitxe asko diela. 7-8 aldiz irabazi dula, porque migura gazen da direbosako Gorrezmezela Bergaran, are gazen da 7-8 daukuzu, ero, hogeira aliatza gazen, baina dakitxe mordua diela, baina hoxe. Azkenengo bi urte zereztu dien, ez dakit, 7-8 dien, holako bat. Eta azkenengo bi urteetan, ez da pandemiagatik, baina saioan aurretik ibili gara komentatzen ez da, aurten basan itxekua, maiatzaren 28 bueltan zane eguna, baina ez da ingo eta ez da pandemiagatik. Zer dauketu esateko horren aurrien? Beste pandemia okerra bat dugu. Ota. Bueno, okerra bat barkatu. Asfaltua dago nahiko celebre, batxiak kamila pixo asko ginparatzen die, eta itzen dugu asfaltua bajatu, eta dago nahiko celebre, dago gaizki. Osea, turismoak togoterrena pasatzen die, da kamilak, baina gure kotxeak hain baju zen lurretik, dana joten dago. Osea, turismoa pasatzeko ziren, baina gure kotxeak ja ez. Indu bi urte nahiko eskaz, baina, bueno, ia eskatu ginen baiti botezioa eta udaletxea eta eskatu behako nahi, asfaltatzeko eta baietza usten dut daukula ja. Baina ez dakit nuizingo da ben, aurten ingo dauen, guri esan politxa itxeko fetxa hontan ez, ontsa zankarraria eta, baina itxuria ezin dain, eta alik eta azkarren aberitzen duzkuen da, berez berrekuperatzen dut. Hor baina, lasterketetan nahiko konprobauta da, zobe, lasterketek ez da hoiela errepidia apurtzen. Zuek itxoso konprobazioak lasterketa aurretik, ostien, zegoen ez da errua, hori argi dago, da? Bueno, 83an asfalto ginen, 83an Espainiako txapelketa ginen Gorlan, Bergaran, eta orduendik gaur arte ez da gauza handirik egin, apurtu indu, baina konpondu ez. Konpondu ez. Eta dinosu Gorlako igora, etxekua izetez aparte oso politxa dela, oso egokixa, danetik daukolako, ez da? Karrera asko da, die puertuak, Sollube, oso Labana, urraki trafiko asko, Urkiora, kriston trafikoa eta asfaltua gaztauta. Neka zu kotxe ipitzen zu gaur karrera honetan ondo, eta kotxe ondo dago. Jote zeurrengo karrera eta ezin eruan, ezin frenau, ezin geratu. Horre lan horre dana die, asfaltu ez da olako egoera honian, ez? Orduan, guretako karrera gaunde gotie, pentsaizu, lan erdi da pilotuantzako eta kotxe irueteko eta ez apurtzeko. Etxarren hori da, ez? Nika hori dena puntu hori bitzeko, 3 eman gauzko bakarrik. 3 aldiz igotzen du. Si metes la pata ya has metido, en la primera y en la segunda. Sacar en la tercera, nekasa da, osea, que itxen du alik eta azkarren da alik eta onduen, baina beti sartzen onduan kia, logikamente. Ederto. Bale, eta Espainiatik kanpo zenbat aldiz lehiatu oso edo? Europako txapelketia Espainian, 2 bai, Jaizkibel bat, bestia Fito, bestia esan zen, Portugalen, 2 karrera da, Falperra eta Porza de Mursa, horre bixeak, da gero Frantzian Mondor, Frantzia erdinguruan, Katalunian Montseny, asko, badia Fito Asturiasen, Europa eta Espainia, debate bat lagatzen dut, gaminuan. Ederto. Bete ditzezuzuk piloto moduan zeuskazun helburu danak? Bai, nik uste nuetz, bai. Nik uste nuetz, kampeonaton baten 3. oitzemu, erolako bat, okarraren batzuk irabazi ero, baina bai. Espainiako txapelketak 10 lastertu ginen, 5. bat, 3. bat, 4. bigarren eta 4. lehenengo. 88 arte. Eta 88 Aitortxo jaio zen, orduan ja Espainiako txapelketa la ginen, da Euskal Herrira, Euskadin hemen inguruko karrerak itxen dut, baina ez hainbeste kilometro kamioan gora eta bera eta Espainia guztia. Ondo. Eta zela eragin dau familiak zure karreran eta? Bueno, lan asko eragin jate. Anaiai, aitxa ama danak, lagundu oste, danian ez? Eskertzaka danoi, klaro. Eta oin semiak
etxako gustatzen golfa eta aloko gauzak, ari bekotxe gustatzeko, zerak, beste batzen bultzaka. Nolako zura, alako espala, esaten da, ezta? O, astronomia, ez da komia. Ba, ekarri dugu zure semia be bai. Hori ba. Eta, taldeon, gogoratzen oindala mar bat urte edo zela gindoia zen behasain aldetik zure zinkiakin, eta derrepentian da noi zain txarrotorri jagula. Kontau ze pasu zan egun hortan. Eta gero baitxa, hemen jendia galdetzen dabil, noiz hartu bian eman zure kotxea, ez dakize, baina bueno, inere kotxe aukatela, zer, noizko botako piketxo bat, karreran batian. Gerarte. Bueno, Aitor, Zabaleta, zure izen berekua, ja piketxo bat eskatzen. Bueno, nahiko formal dabil, dako BMW 330 bat gasolinezkoa. Bueno, nire neuen ekitzea txikitik, guek egin berroi zaldikin, eta guek egin da 200 pikokin, osea, diferentzia badago. Alde nabarmena. Guzinka batekin dago BMW batekin, osea, hobeto da. Eta, bueno, ahi da poliki gauza gondo ditzen, dena dugu seriekua ikasten kuteko. Baina larrei ikasten nahi da, denpora gutxien. Entreno biren justu guztua, baita lagundu bizkatxo bat, no seke, eta erakustakata aldotena, beti bizka limiteuta, ez? Baina, bueno, ondo doia. Ondo doia. Eta ikustu dut etorkizuna arduen, piloto moduen. Bai, asko gauzka, osea, kaso itxen bat bizkatxo bat gauzai, joango da gauzako ondo ditzen. Ondo ditzen dugu, baina, bueno, hobeto egin like. Ederto, eta beste anekdotar hori begeratu jaku pendiente, hor usain txarraren kontua, zedala eta? Bazinka rally horrekin joan ginen Donostira kotxe zarran buelta bat egutera, eta bueltan behar zin inguruan, zuen txarra eta zue guztien eban, zuak, que raro, zinkia gaina deposito gasolina dauka motoran onduan. Beti ikusten du gasolina gutxi, osea, ezagun zuen dik hartuko, nizan, olixuan fugatxo bat, tubezkapera jauzi eta zu hartu. Enuke sekulu esango, ikusi nago balako eta bizi izan nago balako, ez? Eta, bueno, zela mutiko gatzia zoiazten, zakaten urten askar, da jertziakin tapau naban tubezkape ondoen doia fugia ezagun lekuan, tapau naban jertziakin hemen dozan zua eta martxa. Berez beharrankau, olixo gota eta bergaino. Eta hori mekanikoki oso arrarua da, edo? Bai, juntatxo bat apurtu zen, eta handik olixo txipristin bat urtetzen zegoen, txorrotxo bat, da tubezkapia berua eta zu hartu zegoen. Eta zengu naban, ez, baina zela bizen zan naban, egitxa. Eta semiak goguen dauke hori. Da beste zehape, banzoiena, eniz agoratzen izan nahi. Berekin batera. Oso ondo. Bale, eta ze mundotzu motor eta lasterketen munduak eta ze kendu dutzu? Emun asko, eta kendu denporia mordua, ez? Baina, bueno, sarnaka ongusto no pika, orduan beti biltzek gaur, ez? Kotxea apurtu, daura arrelau. Osea, ona dauku, geukitzen duela geixena, bergaran daukate Laspio enpresiak lagundu ez da apurtzen eman dana o geixena mekanikaz han konpotzen ginen. Fibrak negu ikasen eban itzen, fibria da kotxien kanpokaldeko zuri hori dana da fibra de vidrio. Eta jotakatzunean golpe bat txasez aluminiozkoa da, eta ditzen da okertu ez, xietu. Orduan hori konpontze benekatza da, hori geixena azkenien geuk egitxe ginen, eta motorra itzen eman itzen dut Alemanian, handauka lagun bat aspaldikoa, eta arek konpontzen duzku materialak zela dauzkanan gure dauzkuna baino hobiak, jakin ze material ez da apurtzen, da ze material apurtzen dan. Guk egozten dut eta apurtu, eta era dauzke materialak ja sofistikaoz, orduan merkioa da, ara eruen da anitxiak, norpeak nahi ezten mekanikoen egu izan, materialak hobia dauzke. Oso ondo. Lasterketa munduak, zenbat aldatu da? Zu hasi zinetik eta gaur egunera, asko aldatu dira gauzak, Aitor? Bai. Ez da, zertan bereziki? Diruan. Diru asuntua. Lehen ekitxe ginen danok kotxe txikitxakin. Zinkabila 127a, zuek ez duzu ezautu behingo, baina, bueno, zue pesun, gutxia. Nik ez bota zauketan, nik ez. Esateko zela, oin Seat Panda esatuko zue. Bai, hori bai. Panda batekin ekitxekin jengo, berroi zaldikin. Eta hori mundu guztiak ez da, baina kotxe honakin. Hobia dela, bueno, ikasteko beti hobeto dakin txikitik eta ondira jaunez. Mundu guztiak hartzen dugu jakambitxuak kambitxua sekuenziala, ez? Osea, lo más moder, ez? Kan. Eta hori ja, hobeto ondio, lebakin, ja kambitxuak eskuan, ez? Osea, eskubitza volantian, da moztu eta nozuetu eta noseke. Hobeto da, baina da oso garestia, horra aiatzeko, ez? Sekuentzialak 3-4 karretan sinkronizariak itzen dira apurtu, o xietu, o gaztau, ez? Orduan,
beti da, ipintzekoa, jakamisio normala balima da behitzen duzu urte guztia, eta urte bukaren birekono bat emun, baten bat altatu eta jazta, ez? Merkioa da, zan. Oina garesti behipin ditu danok, ez? Osea, da gero eta garestiako, klaro. Osea, gero eta hobeto, baina norpean dako okerrau, ez? Beti diru asuntua. Gastu handixea. Ba, zu hasieratik ondo zauketan zauen pilotu batekin, bai, egon gara. Eixo, atxaldeon, Aitor, lehenengo zorionak, omeste urte ematearen kompetizioan, gogoratzea zure lehenengo formula erostean muinenen Estellara, Marife, zu eta ni, nire 124.000-akin, Lizarrusti pasatuta elurreaz izan eta ze komorik egin dutzen, Estella jartu eta gehandi bueltan etortzeko, bueno, zorionak eta besarka hundi bat, segi hola. Bueno, komerixa batzu bizen nituzten, kote oso anedotatxo hori. Ba, egun gian ikuste kotxe bat, formula bat, lehenengo zinkia zela, apurtzu egin joan, ipini egon eta berriz behar apurtu, oseak. Ia pentsu egin joan, eosi kotxe bat indertxua, eta problemak ez da niomun, ez hainbeste bidera apurtu biharri, bentsat disfruta kotxe gainean, ez azpixen. Eta bueno, joan ginen, ikuste kotxe hori, eta aruzkuan edurra, eta onuzkuan gehiago. Eta bueno, eskatei ez lotzaipez, pero claro, ez ginen pentseu egingo zela edurrik, ez? Baina zela tutxua da, bueno, nos pillo de sorpresa. Eta bai, Pabloekin beti eukidot harreman ona, eta egun eskasia paseu ginen, baina ondo, azkenian ez ginen kotxe hori egosi, beste bat hartu ginen, bai Pamplona, baina bueno, beste kotxe basan, formula bat, bai. Bueno, aurra egosi ginen problemak gutxio eukitzeko, eta doble problema egin. Jo, ya lo creo, egunean berta, horbe Murfia gertu jako. Hori ez, lau karrera bitxeko hiru motorra portu ginen, osea. Ene, fuera, beste bat. Guazen, ja, saioa horra doieta, guazen. Ba, gure zentzazioa da, lehen saletasun gehiago zegoela, hola, lasterketak ikustera eta juteko. Eta zuk nola ikusten dozuela pizka, eta ze bostu dozu dela. Bai, lehen zan exageraua. Lehen niak horatzen izgorlan, eta eusen karreretan, jentia ez kurban, V itzen. Osea, ikusteko zena estortzen zinean, ez? Aztokeri bat, baina... Osea, no, zilik hori in. Eta oin geixegi, oin ja 10 metrora goixan, ez dakiz zer, vale, oingua más sensato que lengua, ez? Lehen zan pizkate, hola, demasiado atrevido, ez? Baina, bueno, hola izan da, hola bizi izan du, eta gauza asko ez dira pasau, ez dut ezagutzen gauza raroik, osea, que... Hola zan. No tenía que ser, baina hola zan. Eta jende gehiago, eta hotxe dana moru ere, zaletasunak be askoz gehiago da, olen askoz azte burutan errixen eraketak itzen, eta ez dakit asko aldatu da gizartea. Ba, igual herriko jaitxak karreria, karreria, eta bueno, askotan politxa zan, gente mordua, eta danontzako zaletasuna beti da pelota bezala, ez? Osa, imagino, espasa guten Bergarara, espasa guten Antzolara, espasa guten Elgetara, errixak aldutzen dira bizkat. Bali basa esan, beti duguzu aukera gehiago danerako, ez, patrozinadoriak, ezaunak, zaletasuna. Bale, hor, segurtasuna kontuakin okerrez banabil, 2011ko udanako igoeran egon zan istripu hark, bai, zezala, inflexio puntu bat, horre gauzak aldatu ziren, ez? Horre egon zan istripun bat, edo zela goratzen duzu hori. No hay mal que para bien no venga, esan ez pasau, baina, bueno, istripuak egizoan bombo asko, eta bentsat intzana dan, seguridade asuntuan gauzak marrak ipini, ez? Osa, jentie bizkaz bebai, esan, horrez jarri, peligrosua da, eta bakia, no seke, eta ez jarri, hor pasatu estripu bat, no seke, eta jentie, kosta esan, baina poliki hartu dau pizkadia horrez ipini, eta eran artien, ez? Ez diakuk esan da. Hori da. Ni ez da zuk esan da, hor leku txarrez da, kaiate, areta, etu duke ba, ez da, ez da itzu loko gauzak entzun du, baina, bueno, zela esaten da, oin jentia ja pizka sensatu bada, osea, hobeto erakutsita. Oso ondo. Bale, eta zein izan da pilota moduan eukiozun, istripurik larrixena edola eta ze ondori eukitzu? Bueno, ontsa konturatu nahiz, eukino bat istripu eukitzu batzuk, dozen erdi bat ola fuerte eukitzut, eta azkenengoan eta garen jotzen etzanien, bertebra bat daukat apurtuta, oen dela de antiguo, osea, que igual 10 urte, 15, lo que sea. Eta, berkatu bigarren preguntia? Ze ondori xo ikusaben, lezinoi da lexonez edo? Bertebria ikututa, eta zu pentsau ez dago zula, ¿sabes? Porque momentu hortan dago zu mingi xeu, kotxean daukan golpiak, zure, hori indar hori, da hartu naban Puig Mayor, Palma Mallorcan.
Antaketeko hartu eta Italiara sartu kami barruan, da Italiako txo konpontza, porque hemen naukan orduan oindaukaten laguntasuna, eta ara joan da kutxea konpondu gaina, eta handik gorrelako zubi esan, azte bukara hartan, eta nintzen aljau nintzen astelenian. Oso ondo, bueno, jasaia bukatzen gabet, baina badauko azken bideo bat erakusteko, zurekin kopiloto be izan dako batekin. Akix. Kaixo, kontua da, 1983an, joan ginen Donostiara, Rally Ciudad San Sebastián korritza zinka rally batekin. Aitor Zabaleta zen pilotua eta niko piloto bezala. Bueno, tramoa zan, azte ginen Lezon, Jaizkibeligo, da Guadalupera jetxi, Hondarribi aldea. Eta, bueno, hasi ginen Jaizkibeligo zen, eta lehenengo kurba itxi baten, zuzen joan ginen paetan kontra eta golpe hartu ginen. Da ni behatu non zen Aitor ezatoztak, iez gixakua, esaten bezala, tontua ez ala zer. Eta, bueno, dana ala, esan ezer pasau, ez kotxierit, ez guri. Da zenean, bueno, segi ginen horrek aldea, Igo Jaizkibel, da zenean egizten Guadalupe aldera. Jetxieria oso azkarra zan, da, bueno, golako maten, han errebuelta baten ikusi ginoan, Aitorin da izoro zabala karreria ikusten, eta, bueno, Aitorin da izoro garai horretan niko famosua zan, da piloto bezala oso honaina zan. Eta, bueno, baina zen pixkat Aitorren Zabaletanako maixo bezala eta behan dako referentzia hor. Eta, bueno, ez dakitxe Aitor emozino izan ez bat ezagon, ze kurbia azkarai hartu ginoan, eta boltakan balen ginoan. Da, geritxu ginen erdi bolkauta, bidea, baina erdi bolkauta. Bako zen txintxiliz da bestia behian. Da, bueno, etorri zen jentia korrika, kotxia zuzen ipinizoz guen, eta jarretxin ginoan. Da, bueno, esan bihar azkenean realizaz ginoan bukatu, ze kotxiak eukizaren abeiza mekaniko bat, eta ez ginoan bukatu realiza. Zeba bizipen, ez da? Berekin, ez da? Hori gaztu dukaia. Politxak, ez da? Politxak, alako horretxapenak. Aspaldiko, jode, zinka minak emitzezu. Jode, zenbat dute pasau dien. Bueno, azken kaldera bana itxiko dutugu itxen, ze ja gortzea doia denbora, zeuen txanda. Ze gomendio emango jatzun nola, oin gaztiak hasten da bitzela eta mundu honetan, ze gomendio emango jatzun? Pauso joteko. Askoten itxen dugu ekitzeka gauza txiki batekin da zehitxunak nahi du handixe hartzia, ez? Osea, zela ikasten da, hartuaz, ez da? Hartu bari peika zelike. Osea, te digo por experiencia. Ikusi oso, ez? Eta horako gauza bat danok itxen du geizki, ez? Hori jakin da, hori lortu like ez itxia, osea, ondo itxia. Geizkin biharian ondo egin, da hilike, da badakio zela itxen da, baina, porziak gazo bat itxen du. Ondo. Eta zein izan da zure piloto gustukoen ataula, eta eroitza jakin du gorlako igoeran zenaekin kinu batuk izin nula eta hori kontaulek eson. Bueno, ja, bat respondido zut, zena, esan niretako... Zezako nahi erton zenak zuretako, zeratik? Piloto hona ikusten da beti, ez? Baina, bueno, honena ikusten da bustitxan, ez? Kotxea bat duguzu puntuan ondo ipinita da, segundo basa, da kamino ondo zuten mozu, azkar juten moza, bustitxan seinale hona da hori. Eta zena zan bustitxan honena, ez? Zirkuito baten danetan, ez? Orduan, piloto honena zena zela niretako bai. Mundu guztia da, Prost, ez dakizer, bakizer, Schumacher, gero, baina, bueno, ja, freskutxuak, ez? Baina, urte hartakuak, niretako honena zan zena, niretako. Eta gorrean ipine ginen hori, rekordo bezala berai, ez? Gorrela razinek, bueno, horretzapen bat da. Kasko bat edo... Kasko bat inginen, neure kaskoen replika bada, inginen arrixan eta hori beginen. Oso, ondo. Ayrton Senna gogoratuaz, bukatuko dugu gaurko saioa. Eskerrik asko Aitor, placer bat, izan da, ohore bat, gurekin egotia. Eskerrik asko Maili bai, sekulako lan egin duzuelako, behonde izuela. Eskerrik asko lantalde osoari ere bai, eta zuei ikusentzuleok, urrengo saioan azkeneko galde gazte grabatuko dugu. Ordura arte.